oztopo guztiei sartuko diet gola. Bale, Olatz, sintonia maitzen denean, hitz egiten hasten gara, bale? Baina oso bat egon behar duzu, benetan kontzentratu. Nora? Bestela jendeak gure tontakeriak entzuten hasiko ditu, Nora? eta agian Martxelo gure nehoiak enduko. Nora? Zer? Sintonia amaitu dela. Kaixo, entzule maiteok, lehenago abisatzea zenidan, ez, guapa? Bueno, ni Nora naiz eta nire ondoan dagoena Olatz da. Eta hau irabazi arte podcasta da, podcast benetan profesionala. Hori da, eta hemen gure emakume kirolariak elkarrizketatzen ditugu, gure idolak direnak. Eta gaur galdera bat daukat zuretzat, Olatz, horrela atala ondo hasteko. Zure inoiz okurritu zaizu triatloi bat egitea, horrela, goizean goiz. Nora, maitia, enaiz ona kirol bakar baten imaginatu 3 kirol batera. Zeuna, nire nekatu egiten ez pentsatzen, ze? Badakigu bai, zu korrika gutxi egiten duzula. Ja. Bueno, baina hau askoz ere interesgarriagoa da. Eta gaur honetaz hitz egiteko gonbidatu berezi bat daukagu. Gaur gurekin Elene Alberdi etorri da. Ongi etorri, Elene. Aupa, arratsaldeon. Zer mun zaude? Ondo. Gu prest elkarrizketa guztia egiteko. Nire bai. Bueno, hasieratik hasiko gara beti bezala. Zu Bilbokoa zara, baina zeun mailan bizi zara eta Zarautzen egiten duzu lan. Exacto. Eta triatloiari begira nork bultzatu zizun mundu horretara edo zeinek eman zituen ideia hori? Ba, egia esan betian gustatu izan zait, baina Bilbon bizi nintzanean ez neukan aukerarik, ez nun jendea ezagutzen hori tesunik eta ezin izan nuen probatu. Eta gero ja behin, Gipuzkoara etorri nintzanean, jendea ezagutu nuen, eta azkenean, jendea ezagutu nuen, animatu ninduten, eta probatu nuen, eta engantzatuta geratu nintzen. Osea, esango zenuke agian Gipuzkoan triatloi gehiago egiten dela Bilbon baino? Gipuzkoan baino, iruditzen zait, herri txikietan aukera gehiago dagoela. Azkenean Bilbon nahiko erdialdean bizi nintzen, eta adibidez, bizikletan ateratzeko trafikoarekin eta arrisku pila bat dago, eta adibidez Zumaian errezagoa da. Eta orduan nik uste Bizkaian baino gehiago dela hirietan zailagoa dela triatloia egitea. Eta oso txikitatik hasi zinen egiten? Lehen egiten duen igeriketa, 18 urte arte, eta gero ikasten hasi nintzanean, pixka eta gobiatu nintzen guztiarekin, eta erabaki nuen kirolalde batea guztia ikasketak aurrera ateratzeko, eta gero ja karrerako azken urteetan ikusi nunean ja bideratuta neukala ikasketen asuntua, heldu nion berriro kirolari, eta ordutik utzi gabe. Informatzen ibili gara, eta 5 aldiz izan zara Espainiako txapelduna, eta 2022an Europako txapeldun, bilakatu zinen, gainera Bilbon. Bai. Hori da, agian, benetan espero gabeko azkenean Europako txapelketa bat Bilbon egitea ja amets bat zan, eta bertan egotea ere ikaragarria, eta junda irabaztia, asko nire pentsatzetenean, nola izan da, ez? Idatzi beharko nuen ere bizitzako liburua, hori izango litzateke igual historia politena. Eta noiz behin imaginatu zenun, zura ametsa zan txikitan edo horrela? Ez, keba, esan dizuana, eta ez txikitan bakarrik, 2 urte lehenago, Europako txapelketa batera jutea hor parte hartzea ja ametsa zan. Orduan, hautatua izatea eta nola izan zen prozesu guztia, egia esan dana primeran atea zan, eta azkenean txapelakin oso gustora. Ez pasada. Eta gaina, informatzen ibilegea Olatzek esan duen bezala, iturri pilo batetik behiratu dugu. Instagramen. Eta ikusi dugu, 2024 izango dela zure 10. denboraldia. Bai, hori da. Pasada bat. Bai, azkenean hori, hasi izana hobi bezala eta pixka bate kirol berria probatzeko, urteak pasatzen jun dira, eta hor jarraitzen dut, eta beste 10 ere badian, eta horrela jarraitzen dagoen. Bai, eta 10 urteetan bizitzak aldaketa asko izaten ditu, eta zure, ez da egite, kirolaren inguru ikuspuntua ere aldatu da 10 urteetan. Bai, azkenean, hori probatzen hasi nintzanean, serio hartzen nu, baina, ez hain serio, ez? Gero emaitzak etortzen juten dianean, sartzen zera beste mundu baten, gehiago nahi dezu, gehiago entrenatu behar dezu, orduan, hasieran hobi soil bat zan, eta orain hobia izaten jarraitzen du, baina oso serio hartzen detena, eta azkenean nire bizitza pixka bat kirolaren inguruan ere mugitzen da. Orduan, lehiakorra zara. Oso lehiakorra. Izan bertzara lehiakorra, bestela ez nintzen nuntan hariko. Baina horrek, azkenean ez, lehiakortasun horrek, eta
azkenean mantentzeko 10 urtez, entrenatzea garrantzitsua izan behar da, ez? Hori, nik uste, lehiakorra izatea edo, hori bada txapelketei begirako zerbait, ez? Baina, azkenan entrenamenduei begira, kirola gustatu behar zaizu. Gustatu behar zaizu entrenatzea, azkenean lehiaketak urtean, izan daitezke 5, 6, 10 lehiaketa, baina entrenamendu eguna dira egunero eta ordu asko. Orduan, ez bazaizu gustatzen entrenatzea, honek ez dauka zentzurik, lehiaketan bakarrik pentsatu behar badezu. Orduan, egia esan ni kirolaria eta kirolzalea betianik izan naiz, eta entrenatzen oso ondo pasatzen eta gustatzen zait. Aparte lehiakorra naiz, baina entrenatzen pasatzen dut oso ondo bai. Eta zuk nola antolatzen dituzu entrenamenduak? Hautatzen duzu agian egun batean korrikaitea eta bestean igeriketa edo mini triatloi moduko bat iten duzu egunero? Segun denboraldia noiz dan, hasieran igual ordu gehiago entrenatzen dituzu, gero txapelketa gerturatzen denean deskanso gehiago hartzen duzu, eta gero hemen Euskal Herrian ere asko izaten da eguraldian arabera. Igual oso txarra iten badu bizikletan izintzea atea. Orduan igual egun hortan, igual korrika pixkat edo igeri, ona iten dunean, bizikleta saio luzeak aprobetxatzeko. Orduan, pixkat izaten da, igual planin bat eukitzen dugu, baina gero egunerokotasunean moldatzen juten geha. Zenekea, ez? Ja. Eta astean zehartzen bat aldiz entrenatzen duzu gutxi gora bera? Egunero, behin fijo. Egunero? Zutan ibezela futbolean, Behin fijo eta gero batzutan 3 aldiz. Ai, ama. Claro, gure informazioa ere atara dugu, eta igeriketa da zuri errezen egiten zaizuna, eta gutxien gustatzen zaizuna zein da? Gustatu, 3 gustatzen zaizkit. Egia, okerren ematen zaidana txirrindularitza da. Gustatzen zait, baina gehien kostatzen zaidana da. Bai, azkenean igeri betianik egin dut, txikitatik, eta da naturalen atatzen zaitena, eta korrika ez nun egiten, baina nahiko ondo moldatzen naiz, eta bizikleta gehiago kostatzen zaidana, bai. Eta beste galdera bat? Zer? Bueno, zuzara hemen profesionala, baina abesti bat? Sartzeko momentua... Bai, arrazi duzu, ni naiz profesionala. Okurritu zait gaur, Bengoren iesi abestia jartzea? Venga, temazo. Zarrei, galetu nien zuregatik, zure lekua bilatzen segi, na, milaka momentu, nere burua bueltak emanez, atzokoa gogoratzen, gogoratzen duzu, euria izen baten pasatu duden, neguko guztiak euripian zuriraztuen, zematalditan zutan hemendikan zerura junginen. Benga, olatz, jarraitu elkarrezketarekin temazo bat izan da, baina... Bai. Ikasketak aipatu dituzu, eta zu familia medikua zara, eta medikuntzak zer ekarri dizu kirolera, eta kirolak zer eman dizu medikuntza horretara? Bueno, azkenean nik ustete medikuntza ikasi izanak lagundu diela pixkan nire gorputza ezagutzen, eta askotan da askoagun minei edo beldurrei esan nahi bat bilatzen ere, ezta? Hala ere, ni bai kontsultan nagonean eta ikasten nagonean eta bai zentratzen naiz medikuntzan, baina gero saiatzen naiz kontsultatik ateratzean pixka bat hortaz hasten, eta kirola laguntzen dit eskonektatzen mundu hortaz, eta berdin medikuntzak, azkenean nik usteet kiroletik ere deskonektatu egin behar dela, eta konsultak laguntzen dit, ikusten egunerokotaso arazoak zeintzu dian, pertsonai nola lagundu, eta orduan horrek ere laguntzen dit kirolan izan ditzazkedan burua ostegi eta horiek astu eta pixka da oreka hori. Nik uste bai laguntzen dira medikuntzak kirolan eta kirolak ere bai medikuntzan. Eta gainera amazara, ez? Ikusi dugu. Bai. Ja umeak ere kirola egiten du, ala baino zez. Bueno, hasieran piztinara eramaten, baina zaila asko gustatzen orain. Baina, bueno. Hori, lana, kirola, ama... Nola uztartzen dituzu gauza guztiak edo zure denbora librea entrenatzeko erabiltzen duzu edo... Bai, hori da, azkenean, denbora libre asko ez dakat hortaz aparte, baina esan bezala nahi laguntzen dit kirolak deskonektatzen konsultak kiroletik, eta azkenean gustatzen zaizkidan gauza dira, umeak nire asko disfrutatzen dut, horrean nik gustatzen zaizuna danean ez dezula hartzen lan bezala, eta ni, oraingoz posi bizi naiz, eta ez dut ikusten jendea, ze estresantea ni posik eta nahiko lasai
bizi naiz, Azkenean, bai, gauza asko daude alde batera utzi behar dituzunak, baina, bueno, momentu honetan ez ditut faltan botatzen. Bai, beste garai batzutan botatzen ditun parrandak, edo juten nintzen bidaiatzera, edo beste plan batzuk iten ditun, oso ondo pasatzen nun, baina orain ez dut faltan botatzen, orain dakoadanekin gustuan nago eta da listo. Hoi da filosofia honena, Bai. Hemendik aurrera. Familia medikoa izan ama eta gero kirola, denbora izatea eta disfrutatzea denbora guzti horretatik. Hori, eta itota ez bizitzea. Bai. Gu batzutan gaude institutoarekin, futbolarekin, lagunekin gelditzarekin, nobioan gelditzarekin ze neska honek, bueno, traste pila bat ditu, eta ez daukagu denbora librerik dakizuen bezala. Baina, bueno, jaipatu egura 10 urte zabiltzara, oaintxe bertan badaukazu miraren bat, edo txapelketa kutxun bat, gustatuko litzezukeen aitea, edo fokoren bat? Bueno, esan bezala, azkenean, nik lehen euskan ametsak, zirela pentsatu gabeko ametsak, zira bai zauzko trialdoia eta bai Europako txapelketa hori, bai, bete ditut eta lehen euskan ametxo horiek, bueno, bete eta egia esan orain lasain nago, baina, bueno, oraindik egia esan trialdoian gauza pila daude deskubritzeko, Ironman distantzia egin dauka, baina oraindik gutxi ibili naiz bertan, eta iruditzen zait hor gauza pila dauzkadala egiteko, eta bai, Ironmaneko txapelketa Hawaiian izaten da, eta bueno, Wow. Baina, barkatu, zer da Ironman txapelketa? Ironman da distantzia bat. Da, bueno, trialdoian dagoen distantzia ofizialik luzena, direla ia 4 kilometro igeri, 180 bizikletan da 42 korrika. 42 korrika? Bai, maratoia. Olak tunituta gelditu da. Osea, lehenengo itezen zu uretara sartu, Bai. gero txirrindularitza, eta gero maratoi bat korrin. Bai. Eta zenbat denbora da hori gutxi gora bera? Ba, nik lehen gurtan egin nuen 9 ordu eta 20 minutu. Ai, ama. 9 ordu? Bai. Baina gorputzak nola aguantzatzen du hori? Azkenean hortarako entrenatzen zea. Azkenean egunero entrenatzen badezu eta egunero ordu batzuk entrenatzen baituzu, gero eguna iriste denean, gorputzak erantzun egiten du. Eta, Nora? zer? Entrenatu egin behar dela. Bueno, saiatzen ari naiz, poliki-poliki Ja. adatz. Baina, azkenan, 9 ordu egiteko, entrenoak 9 ordutakoak izan behar dira. Egunen baten igual bai, baina ez normalean. Ikusten esan du batzuetan bai, ez da beharrezko egun guztietan entrenatzea, hola. Ja, bueno. Entrenatzea bai, baina ez egunero 9 ordu. Esan nahi da. Hori da. Horrek egin behar dela, bale? Vale. Egunateri esango diazu. Ikusi dugu baita ere, Behobian, pasaden urtean, 4. postuan gelditu zinela. Bai. Hori ere entreno moduan hartzen duzu, ala? Baina esan hor, denboraldia bukatu nun urria bukaeran, izan nun ere azkenengo trialdoia, eta hor negon, denboraldiz kanpo esan daiteke, eta, forma honean egon, eta hor duen, nire entrenatzaileari eskatu nion, nahi nula egin, bai Behobia, gero Bilboko Herrikrosa ere egin nun, eta nahi nintuela egin pare aldazterketa urte guztian ezin ditudanak egin denboraldian naholako. Eta behin denboraldia bukauta neukanez, baimena mantzidan, eta Behobian parte hartzeko sorta edukin nun. Eta profesionalizatu daiteke? Atletismoa edo txirrindularitza, triatloi mundua? A ber, gaur egun zaila da. Azkenean estatuan trialdoiaz bizi direnak eguneko unean izango dira 4-5, ez da gehiago bizi. Gertatzen dena askotan, diru iturri bat, eta askok erabiltzen dute, gero igual entrenatzaile personal bezala, edo beste lanen batekin, pixkat guztiz eguneko unean bizitzea, igual posible da, baina urte gutxi batzutan. Azkenean horrela ibiltzea entrenatzen hainbeste ordu eta ez dara mangarria urte askotan zehar. Gero gainera, igual egiten doza postu bat, lesionatzen zea, eta orduan ez da hainbeste diru irabazten urtaz bizitzeko bezala. Baina gaur egun egia esan, gero eta diru gehiago ari da sartzen trialdoian, eta dauden sari ekonomikoa nahiko nadia. Gertatzen da, sari horiek lortzeko irabazin behar dela. Ez da soldata bezala, baizik eta sari bezala izaten da normalian. Jendea bizina trialdoian da, denboraldi hona egiten badet, igual ian 2 irukarria irabazten baitut, horrek emate izu. Azkenean, 3.000, 4.000, 5.000, edo 10.000 euro irazi daitezke lasterketaten, baina hortako irabazin behar da. Eta lesionatzen basea edo, azkenean indako lan guztia pikutara doa. Eta ez da kasu beste soldata bat, zeron gehatzea zea. Begira, gaur, sekzio horregat atera dugu esan dizugu moduan, eta zuri galdera bat egiteko aukera emango dizugu. Bai? Bai? Itz egin da geneukan, olat? Da bere interesa asetzeko, ikusiko duzu, lasai. Begira, gustatuko litzaizuke urrengo gonbidatu bati galdera bat egitea. Vale. Pertsona misteriozu bati? Noski kirolari misteriotsu bat. Horrek dauka xarma, olat? Vale. Bueno, hemen duzu kamera, Helene? Hori da. Bale, ni jakin nahiko nuke emakume kirolari bezala, ea zen muga eduki dituen kirol munduan emakume izateagatik. Oso ona. Bai, eta zuk mugak eduki dituzu emakume izateagatik? Egia esan, trialdoia, zorionez,
kirol berri bada. Azkenean olimpikoa izan zen 2000 urtean, orduan, bueno, ba, gaur egun dena nahiko berdintsu dago. Adibidez, sariak bai gizonezkoentzat eta emakumeentzat kantitate berdina da, eta orokorrean, ba, igual zailena izan dena, ba, paso hori ematea, ezta? Nik uste dut igual, ba, mutia izango banintzelenako mango nukea pauso hori, ez? Osa, emakumea izan da, ba, hor dago adintarte bat, 13, 14, 15 urte, ba, lagunak ja igual kirola uzten dute, zu bakarri geratzen zera, gizonak bai jarraitzen dute mutilak kuadrian, ez? Lagunak, ba, edo futbolean, edo bai, eta nire ustez hor, ba, egutzea lagun talde bat kirolan jarraitzeko oso garrantzitsua da. Eta nik uste zailtasunak hor emakumea dauzkagula hori, ba, lagun talde hori osatzeko, bakarrik zailagoa delako, gero azkenan urtekin igual berdin dizu, baina hor adin komplikatua dira eta nik uste hor lagun taldeat eukitzea garrantzitsua dela. Horgatik gu elkarrekin jarraitzen dugu futbolean, Noski. hori da garrantzitsua nolat. Noski. Bueno, eta beti bezala, gure betiko azken galdera egingo dugu. Olatzik hasi duzu ja? Ba, noski. Txiko lanak egin dituzu. Esan dizut bai, Ba, venga, probatu. Bueno, Helene. Zer esango zenioke, zure 15 urteko Helene hori aurrean izango bazenu, ze aholku emango zenioke? Ba, esango nioke, sinisteko bere buruangan, eta azkenean sinisten badu eta lan egiten badu edo zer dela posible. Osa, berak imaginatu ezitun gauzak lortuko ditula, eta azkenean sinistu inberdala. Azkenean sinistu daitekela, lor daitekela, batzutan gauzak lortzen diala, bestatzutan ez, baina ez bada lortzen bez dela zer gertatzen. Baina sinistu berdala posible dela, eta ba, ametxo horregaitik borrokatu berdala. Hori, ze polita. Apuntatuko Bai, dugu. apuntatuko dugu. Zeu, bai. Eta bueno, ba, hau izan da guztia. Espero dugu asko gustatu izana, podcast hau, eskerrik asko Helene gurekin egoteagatik. Ba, izuei gonbidapenagatik. Eta, ba, bueno, urrengo atalean ikusiko gara, ez? Hori da, nora, datorren astera arte. Nola da, torren astera arte, ez, Olatz, behar entrenamendua daukagula? Ala, gorkarekin gelditu zara. Ba, bai. Baina, bueno, esango diot entrenamendu daukadala. Zelako postazuna ez momentu batean. Bueno, eskerrik asko entzuteagatik. Urrengo astera arte. Agur. Agur.